Kaixo berriro eta ongi etorri Ausartu Jakiten bideo berri batera. Oxoazidoen izendapen sistematikoaz hitz egiten dugu. Bueno, sistematikoa da IUPACek modernizatzen du kimika eta sistematikoa eta izen, pues, izen tradizionalaz aparte oso erabiltzen dena, baina izen tradizionalaz aparte, pues, era sistematiko bat asmatu zuen. Adibide batzuk jartzen ditugu. Bueno, H2SO4, ja badakigu hau dela azido sulfurikoa. Sulfurikoa, bale, baina hauxe da izendapen tradizionala. Bueno, hauek guztiak dira izen tradizionalak. Zelan eraiki edo zelan idatzi izen sistematikoa. Bueno, izen sistematikoa da, guk bakarrik irakurri beharko genuke formula guzti hauek, bai? Ezkerretik eskumarantz, esaten zer dagoen. Dihidrogeno. Dihidrogeno. Parentesia. Dihidrogeno. Zenbat oxigeno? Lau. Tetra. Tetra oxido. Eta gero zufrea, baina bukatu beharko genuke formula atoa atxikiarekin. Tetraoxido sulfatoa. Bale, orduan beti lehendabizi hidrogeno, zenbat, dihidrogeno, gero parentesia, garrantzitsua eta derrigorrezkoa da, gero oxigenoa, zenbat, tetra, tetraoxigenoa, tetraoxidoa, eta beti bukaera atoa. Hurrengoa zelan izan daiteke? Hidrogeno, parentesia, lau oxigeno, tetra. Tetraoxido, eta gero bromo, bromatoa. Bromatoa. Hirugarrena, hidrogeno, bakarra, hidrogeno, parentesi, di, kasu honetan bi ditugulako, dioxido, eta fosforo, dioxido fosfatoa. Zelan izango da izendapen tradizionalarekin? Atoa, atoa. Bueno, pues Ados. minus bi, bale? Venga, Kontuak azken egiten bat. ditut. Minus sei, plus bat, bi aldiz, plus bi, eta hau izango da lau, ezta? Nik badakit selenioak bi, lau edo sei dituela. Kasu honetan, hau bigarrena erabiltzen ari da. Orduan, izango da, hemen izango zen hipo osoa, osoa edo ikoa. Kasu honetan osoa, bai? Plus lau erabiltzen ari da. Orduan, azido selenio, seleni osoa. Seleniosoa. Eta izendapen sistematikoarekin, seleniosoa, bai? Eta izendapen sistematikoarekin izango da dihidrogeno, dihidrogeno, parentesia, zenbat oxigeno, tri, trioxido, eta selenio, seleniatoa. Tradizionala aurrizki eta atxikiarekin eta sistematikoa, pues, formula, esan bezala irakurriz. Bueno, pues, ausartu jakiten, galderaren bat. Izanez gero, pues espero dut dana argi geratzea. Eta, bueno, hurrengo bideo batean ja azaltzen dugu, pues, kontrako, hau da, formulazioa. Izen batetik formula batera. Eskerrik asko eta burua erabili. Venga, hurrengora arte. Agur.